Txakurrik badakotuzuk? Ez, Ez. Ez duzulako gura, gura baina ezin? gura baina ezin. Gustako jaten egiz esan da, baina ezin dut. Bueno, mentxe ikusten zauku, txakurrakin pasioan, zeuria edo? Ez, alabiana da txakurra, Alabiana. bai. Da egun batzuetako karri dozta eta, bueno, hementxe pasiatzen pixkat. Zuzeu, kidozu inoiz txakurrik etxean? Ez, bueno, ni izatez osintxukoa naiz da etxean sarritan egon da txakurra, baina ez neuriak. Anaia iztadisa da eta anaia bai, anaia gugitu txakurra. Txakurrik badakotzu? Ez, nire nahiak eukizeua, baina oin ez, momentuan ez. Ez dauka txakurrik ez. Inoiz eukidozu edo? Ez, eta maskotaik bez dut eukizekula. Bai, badaukat, Bai. bai. Noiztik edo? Jaionitzanetik daukat txakurra, bai, etxean beti egon da. Ez daukat txakurrik. Ez daukat animalisek ez zebe. Bederatzi hilabete ditu, ez da lehena, aurretik etxean izan nuen txakurra. Ez, ez daukat ez daukat animalerinik. Lur. Bueno, ikusten zaugu, txakurrakin, zeuria edo? Ez, alabiena. Alabiana. Alabiena, bai. Alabieko handixa itxan oza, laguntasuna handixa, eta, bueno, oin zelan ez dagoan bera, porque guaten da itamenera, nereki. Badaukat, bai. Noiztik edo? Justo atzo 10 urte bete zituen. Eta beti eukiz izan dituzu edo hau da lehenengua? Lehenengua eta uste dut azkena izango dela baita. Bai, ze ba? Azkenian ardura handixa da, bai. Bai, da hori, oso gustora berakin, baina uste dut azken izango dela, bai. Txakurra pasatzen ikusten zaitugu, zurea da? Duio? Ez, semearena da. Zuek izan duzu etxean aurretik txakurra? Bai. Zergatik, zer ematen dizue txakur batek? No sé. Umen kontuak ziren, beti izan dugu. Siempre hemos tenido. Zer ematen dau txakur batek? Zer ematen dau? Laguntasuna, konpainia, dana. Da beste lagun bat bezala, oso batia onduan dagona. Esango zeke, jentia gero eta txakur gaixo dakola, gero eta txakur gaixo. Bai, duda barik. Pandemia ustian izan da repuntia, bai. Bai, gero eta gixau. Bueno. Ia da, nik zate jaten nahi, Kentzen da benian hau, ez eixela ekarri gixau, Nik esango nuke bai, hemen mentzat asko ikusten da. Bai, nik asko ikusten ditu kalian, eta bai, zango nuke bai asko darela. Agian bai. Eta bueno, ondo etortzen diez. Nik egoitza baten lan egiten dut eta terapia egiten dugu txakurrekin, eta bai, bakarderako eta lantzen da asko, eta egia esan oso ondo funtzionatzen dute, osea, bai. Esango zeuke jentia gero eta txakur gehiago dakola? Bai, bai. Da, kalian umia baino gehiago askotan ja txakurra ikusten da. Adibidez, Bergaran, 15 urtetik berako umiak beste txakur dauz. Zer esan gura da borre? Hori lehitzuta dauken nun baitzen lehitxune ban. Bai. Eta ze pentsa dixatzu? Ze pentsako, ez da beneko gaztiak umek ikartzik eta txakurren isoko dabe. Bergaran, adibidez, 15 urteko umiak beste txakur dauz. Baitu hori ez nuke esango. Bai. Zer irakusten dago? Bai, baina ez hainbeste. Lehenakoan irakurri naben, ez da inu zen, baina irakurri naben. Bai, txakur gixau umia peño. Eta ze pentsa dixatzu hori? Ze pentsa dixatzu hori? Ez. Hamezte txakur etxean ezin ja. Dameno! Lan gutxiago ematen dute, txakurraren adinaren araberakoa da, baina ez da hain komplikatua. Eta ekonomia ere badago. Nik baditut umeak ere, eta ez da berdina umeak izatea edo animalia bat izatea. Yo también los tengo a tener un animal. Hor dauz txakurrandako pelukeixak, hotelak, erropak, zeiritzeako zorrandanan inguran erabiltzen dituzu edo? Ez, bape. Nik baserrixa daukat eta baserrixan horri biltzen dira, eta jazta, baina txakurrak pelukerixara eta eramatia niri pentsatze jadia geixegi. Txakurra estimo daukena jabiak, eta gaina maitzizetara jauko da, porque igual urtetan dauzke elkarrekin. Bakoitzak, egisa da, txakurra diala eta txakur bezala tratobia diala, baina hori ja bakoitzan iritzixan arabera edo personal bezala hartzen dut. Osea, nik ez do konpartitzen janztian eta hori dana, pentsatze hotelako txakurrak bera bakarria itxen debelako hori dana, baina errespeta hu itxen dut. Oso ondo pentsatze jat, bai. Ointzen be hori, azkenian ondartzak eta gero eta gehiago dauz, baimena emoten dunak, eta bueno, ondo pentsatze jat, baimena balin badauke egoteko eurak. Zerbitzuak badare, seinale erabiltzen diela, ez? Eta ondo pentsa dixatzu zuri hori? Hombre, ez dakit, pixka bat pasatzia, uste dute oreka galtzen doiala iruditzen jat. Ondo, ze azkenian
izaki bizima dia, orduan gure esto berdinak ikiko dute. Hor peluke isape badauz, txakurrenak, hotelak baita. Hori hainbeste gaustatzen. Lartxo petza izatzen. Bai, hori ja geixo. Parkeak nahikoa. Bai, gero eta geixo, ja personan beste. Esan dozten eri, hotelak bedarela, umiak ez dituenak hartzen eta txakurrak, bai. Osa, pentsaizu zelako estremora iritsi dan gauzia. No, el perro. Ez, txakurra da. Ilapaindegira joateko banago ni, baina Bergaran falta dena txakurrak aske usteko lekuak dira. Txakurrendako parkeak, edo parketan sartzen ustea ordu betez. Una hora de entrar a los parques. Txakurrak baita, beste maskotarik? Katuak baitxa, bai badauzkat, eta geixau baitxa. Eta badago alderik bata edo besti auki edo... Bai, kristona, bai. Bueno, eske ni naiz oso txakurzalia, katuak eta orduan... Ez dira imaitxakorrak. Ez, bape. Bestelako maskotarik auki duzu inoiz? Urtsintxe eukineban aspaldi eta gero arrainak eta olakoak. Arraina bakarri eukine. Arraia. Ba. Asko iraune ben? Ez, aste uru bat asko ez.